eta gure kaletan emakume errealen izenik ez dagoelako, poz-pozi gaude azkenean Andre kale berreskuratu dugulako. Haunaldi ezberdinetako emakumeek inauguratuko dute kalea, bide honetan jarraituko dugula adierazteko. Guazen kalea hartzea, vamos a tomar la calle. Ospatzea! Gaurko egunak sortarazten du nahiko ilusio tapoz, betitik ala izan denari izen ematera gato. Naizta badagun aldea berreskuratu diogu denok, behar duen seinalea, baina alare beti izan naiz, punta atera zalea, tarten aditz bat faltatze zaio, Andre atera txuri beltzeko eszenak pasiatzen ez enkargutara ta mezetara gehienak zenbat aldatu dira jazkerak ibilerak ta eskemak leno etxia aina zapaltzen ditugu orain taberna. Asko jakingo dezue, 1867an Hernanin jaio zala, beraz, txirritan garaian, egon duzala baitaren emakume bat bertsoak kantatzen zituna. Kale nagusian bertan janari dena aurkizuten Barbasenekoa bezala ezaguna izan dudana, eta Josipa Mateonek bertso asko jartzen zituen. Emakume asko